Berria FM. Berriako podcasten lista. Berria FM. Berria FM. Kaixo Uxue, kaixo entzule. Kaixo. Ongi Uxue? Bai, ongi. Bueno, gaur itzun ingururi gabe hasiko gara. Kontatu nahi dizuegulako urte hau hasi zenetik prentsan irakurri ditugun bi albiste bueltaka izan ditugula azken asteetan, bata bestearen oihartzuna dirudielako nolabait eta biak segidan irakurtzeak guri galdera batzuk utzi dizkigulako airean. Bai, galdera batzuk eta zergatik ez esan kontu are fisikoagoak ere eragin dizkigulako, ezta? Grafiko egia lirudike, baina hotzikarak edo halako oioipurdia ere eragin digu tarteka. Bai, hori ere bai, eta haserrea eta nekea besteak beste. Bai, haserrea nekea zergatik, bilketari buruz ari garelako hizketan. Bilketa matxistari buruz. Bi emakume hil baitituzte beren semeek, alegia, Euskal Herrian berriki bilketa matxista izan dira, urtea hasi denetik, non semeek amak hil dituzten. Garbi gelditu dadin, bestela esan da, bi gizonek hil dituzte beren amak. Eta bata Irunen izan da, eta bestea Barakaldon. Eta bi kasuak berez ez daude lotuta, baina badute zerbait komunean, eta guri gogoeta zenbait eragin dizkigute, esan bezala. Halere, lehenik eta behin bi kasuak eletuko ditugu pixka bat, azalduztuk lehena nahi bauztu Xue. Bai, lehena aletuko dut, naizta, berez bigarrena izan den kronologian, azken, haren berri izan dugun, azkena izan delako, gertuen dugu, orain, otsailaren 5ean gertatu zen, 57 urteko gizon bat atxilotu zuten egun horretan, arratsaldean Irunen, aipatu dugun bezala, bere amari nabalaz eraso egitea leporatuta. Gizonezkoa eguerdi aldera joan zen amaren etxera, eta han egin zion eraso aiztoarekin. Ondoren etxetik ihes egin zuen berak. Emakumea ospitaleratu egin zuten, eta hurrengo goizean jakinarazi zuten emakumea hila zela erietxean zaurien ondorioz. Esan bezala gizona egunean bertan atxilotu zuen ertzaintzak, hilketa saiakera egotzita, baina epailaren aurretik pasatzekoa da oraindik. Eta horren ondorenean zer, hori ere nahi dugulako nolabait hemen aipatu, Irungo udalak, Gipuzkoako Foru Aldundiak, Emakundek, Eudelek, Euskal Herriko emakumeen mundu martxak eta itaiak, besteak beste irmo salatu dute hilketa matxista eta elkarretaratzeak egin dituzte Euskal Herriko hainbat tokitan ikusi ditugu irudiak. Hilketa matxista, bai matxista, salatu dute elkarretaratze horietan, eta ez da xehetasun hutsala, orain ikusiko duzuenez. Ez, utxala ez da, jakina da, gauzei nola deitzen diogun, importantea dela, ez da, badakarrelako esan nahi bat berarekin jakina, eta, diogu gainera importantea dela, eta utxala ez, naizta, edo hobek izan da, are eta gehiago, batzuen eta besteen izendapenak bat ez datozenean, ez da, batzuek modu batera ditzen diotelako, eta beste batzuek beste modu batera. Halere, jada, aurreratu dugun bezala, eta, kontaketarekin hasi garela ikusita, ez da, azken asteetan, eta Euskal Herrian gizon batek bere ama hiltzen duen lehenbiziko aldia. Hori ere ekarri dugu. Ez, tamalez, indarkeria matxistarian adierazpen larri honen beste kasu baten berri izan genuen, hain justu Irungoa gertatu baino hilabete lehenago. Seguruenin gogoan izanen duzue, 73 urteko gizon batek 84 urteko ama hil zuen Barakaldon, zehazki Arrandikaleko etxebizitza batean. Bizilagunek abisua igorri zioten ertzaintzari, etxebizitza batean emakume bat hilda egon zitekela esanez, oihuak eta eztabaidak entzun zituztelako. Poliziek bertaratu zirenean emakumea hilda zegoela ikusi zuten eta gorpuak indarkeria zantzuak zituela. Ertzaintzak ikerketa abiatu zuen eta emakumearen semea atxilotu zuen. Ondoren gizona epaitegian deklaratu zuen eta deklarazioa entzun ondoren epaileak espetxeratzea agindu zuen. Eta lakoetan aldiro egiten dugu, importantea delako, eta orain ere alaxe, datua ere aipatuko dugu, alegia datu osoagoa, hemen dakargu apuntatua. Berriaren kontaketaren arabera, bakoitzak ontarako ere, bere irizpideak baititu, berriaren kontaketaren arabera, azken bi hauek kontuan izanik, 2003 urtetik ona, 127 emakume hil dituzte gizonek Euskal Herrian. 127,
22 urteko tarte honetan. Eta beste kasu honetan ere protesta elkarretaratzeak egin ziren, adibidez Barakaldoko feministek nabarmendu zuten indarkeria matxistak 1000 aurpegi dituela, eta gizonek bikotekideen edo bikotekide hoien kontra eragindako bortxaz gain, badaudela beste indarkeria matxista batzuk ikusezinagoak, baina besteak bezain larriak. Indarkeria matxista senitartekoek ere egin dezaketela esan zuten, eta horrek askoz zailago egiten diela ura pairatzen duten emakumei indarkeria identifikatzea eta horretaz jabetzea. Eta aipatu nahiko nuke gainera mugimendu feministak soilik ez, kasu honetan ere zenbait erakundek ere hilketa matxista gaitzetsi zutela, besteak beste emakundek, Eudelek, Bizkaiko Aldundiak eta Barakaldoko udalak. Emakundek esaterako argi esan zuen indarkeria matxistako kasu bat zela, ez zela zalantzarik eta beraz irizpide horren baitan ikertu beharko litzatekela gertatutakoa. Eta ematen du ez, tematua gaudela, hilketa matxistatzat hartu zuten, eta hortan ari garela teman, baina ze gertatzen da, zergatik ari gara azpimarra egiten indarkeria matxista gixara sailkatu delako ideia horretan. Egiazki eta dagoeneko iradoki dugunez, zenbait esparrutan, sektoretan, esanen nuke igual, kasu hauek etxe barruko indarkeria gisa, ari direlako ikertzen. Etxe barruko indarkeria alaxe, hitzez hitz, eta ez hilketa matxista gixara. Hala agintzen baitu legeak. Eta akaso horrekin, legearen selkapen horrekin etorri zaizkigu galderetako batzuk. Bai, kontua zera da. Espainian, genero indarkeriaren aurkako babes integraleko neurriei buruzko lege organikoaren arabera, genero indarkeria beren bikotekide edo bikotekide ohi gizonezkoek emakumeei eragiten dieten indarkeria da. Hau da, oraingo edo iraganeko harreman afektibo baten esparruan egiten dena. Etxe barruan eraso bat gertatzen denean, baina ez duenean egiten biktimaren bikotekideak edo bikotekide hoiak ez da genero indarkeriatzat hartzen, zigor kodeak araututako etxeko indarkeriatzak baizik. Horren barruan sartzen dira seme-alabe gurasoen aurka egindako erasoak, anai-arreben artekoak edo emakume batek bere bikotekideari egindakoak adibidez. Eta legez zigortu daitezkeen arren, genero indarkeriaren legean ez dago hauekin lotutako babes neurri espezifikorik. Eta zigor kodea aipatu dugu kasu horietan, Espainiako estatuko legea aplikatzen da, eta ondorioz erasoak Hego Euskal Herrian gertatzen diren horietan, zigor legeria hori aplikatzen da, berak duelako eskumena. Bai, hori da. Eta Frantziako legea ere kontsultatu dugu, iparraldeko lurraldetan aplikatzen dena delako, eta kasu horretan ere, bikotearen barruko genero indarkeria arautua dago, bikotekide edo bikotekide ohi batek egiten duen edozein eraso mota barne hartzen du, baina kasu honetan ez zaio begiratzen erasotzailearen edo biktimaren generoari. Hor ez da bereizketarik egiten, eta etxe barruan eraso bat gertatzen denean, baina ez duenean bikotekideak edo bikotekide hoiak egiten, familia barruko indarkeriatzat hartzen da, zigor kodeak arautua eta ez da arautzen ezkontideen arteko indarkeriaren berariazko xedapenen arabera. Eta hori dio legea gutxi asko, alaxe, konsulta egin eta hori erakutsi digu ez da dokumentuak, oso gainetik azaldutan noski, baina, gogora ekartzea komeni da, noiz eta Irungo eta Barakaldoko hilketek azaleratu dutenean, gure ustez dagoen arrakala hori, ez da, emakumeen kontrako indarkeriaren selkapen juridikoaren, eta berriz interpretazio sozialaren arteko arrakala, tartea badagoelako, gure ustez, izan ere, esan dugu, kaso hauek, indarkeria matxista gisa selkatu dituzte bai feministek, mugimendu feministak, eta erakunde batzuek, horiek ere bai, eta aldi berean, legeak dio, etxeko indarkeria. Bai, nik hau, etxeko indarkeriaren kontu hau, berez horrela dela jakinarren, edo gutxi gora bera, aitortuko dut, halako kasu bat gertatzen den aldiro zalantzak sortzen zaizkidala, eta ongi etorri zait orain legidearen nondik norakoak errebisatzea, baina hala eta guztiz ere honek guztiak zehazki zer dakarren ongi ulertzea kosta egiten zait, ez dakit erantzun batzuk izatea ez zaidala gaizkitorriko. Niri, behar ditut nik ere, argitzeko nolabait azalpen horiek, baina gainera, nire buruan behintzat, etxe barneko indarkeria edo izendapen hori gehiago zegoen nire buruan behintzat sektore oso konkretu batzuetan, alegia indarkeria matxista dagoela ere ukatzen duten akaso sektore muturreko horietan, baina enuen imaginatzen edo behintzat, enekien paperak
Legeak hori berak. esaten zuenik, ez da, beste batzuei esleitzen nien bakarrik Bai. alako aldarrikapena. Da bitu. Baina, bueno, nik ere bai, behar ditute duda horiek argitu eta horregatik, hain zuzen ere, legeak egiten duen desberdintasuna nondik datorren eta batez ere horren ondorioak zeintzuk diren hobeki ulertarazteko, laguntza eskatu dugu, gaur ere. Bai. Gizarte langile eta generoan aditu Miren Orozkorengana jo dugu, bide batez berak ere sarri egin du lan indarkeria matxistaren biktima izandakoekin, aipatu dezagun hori ere. Eta esan bezala, Miren Orozkok eman dizkigu legearen utxunei buruzko argibideak. Hausnarketa hau, erarazi digu Berria efemerako. Genero indarkeria izan da eta da oraindik ere desberdintasunaren, mendekotasunaren eta gizonek emakumekiko dituzten botere harremanen adierazpenik argienetariko bat. Indarkeria mota hori sexuen arteko alde subjektiboak oinarritzen eta gauzatzen du. Bueno, hitz gutxitan esan da, emakumeek indarkeria jasatzen dute emakume izate hutsagatik, emakumeak garelako. Eta edozein maila sozial, hezkuntza, kultura edo ekonomia mailatako emakumeak izan daitezke. Espainiako estatuko genero indarkeriari buruzko 1/2004ko legeak honako hau dio. Textualki esaten du afektibitate harremanez bikotekideak edo bikotekide ohiak lotuta dauden edo egon diren gizonek emakumei eragiten dietena da. Erasotzailearen helburua kaltea eragitea da eta emakumearen gaineko kontrola lortzea. Horregatik, etengabe gertatzen da eta sistematikoki estrategia beraren barruan. Bueno, honek denak zer pentsatua ematen du, esan dugun bezala, indarkeria mota hau etxe barranekoa bada ere, ala sailkatzen bada ere, ezin dugu ahaztu azterlanek behin eta berriz nabarmentzen dutela eraso gehienak, ez soilik hilketak, eraso fisikoak, psikologikoak eta bar, eremu pribatuetan eta hurbilekoekin gertatzen direla portzentaje oso altuan, eta bikotekidea izan daiteke erasotzailea, baina izan daiteke laguna, lankidea, semea, aita, neba edo dena delakoa. Eta larritasuna ez da txikiagoa. Bai, eta gainera, hasieran aipatu dugu, kasu hontan aitzakia izan dugula hau izpide izateko semeek ama hil dituzteneko bi kasu horiek, eta hemen beste faktore bat ere aipatu genezake gainera, badelako, eragiten duelakoan gaudelako adina. Adina, biktimaren adinaz, ari gara kasu hontan, eta datuak aztertuta ikusi daiteke, semeek amak hiltzen dituzten kasu gehienetan emakumea adinekoa izaten dela, baina adineko emakumen kontrako indarkeria matxista erabat ikusezina dela ere badirudi aldi berean. Biktima pentsatu eta inoiz gutxi akaso daktorkigu burura edadetua den norbait. Bai, eta datuak aipatu dituzu eta zuzen eren horren inguruko daturik ere badugu. Baiz, Euskal Herrian 2003tik hil dituzten emakumeen artean, 127 direla aipatu dugu arestian, 100 kasiko 28, 60 urtetik gorakoak ziren biktimak, 35 osotara. Eta kasu horietan hiltzaileak izan dira 16 kasutan bikotekideak, baina 11 kasutan semeak. Ez 35etik, hori 16 bikotekide eta 11tan, 11 gainera kopuru zehatzaz ari gara, semeak. Eta gainerakoetan beste batzuk izan dira suiak, bilobak, hilobak. Eta kasuak adinaren arabera aztertu beharrean, hiltzailearen arabera aztertuz gero, 2003tik 13 emakume hil dituzte beren semeek. Datu horiek irakurri nintuenean ni harritu ninduten, batez ere 60 urtetik gorako emakumeak hil dituzten horiena, ze esan duzun bezala 16 bikotekideak ziren eta 11 semeak. Beraz ez dago hain alde handia eta ez nekien hainbeste zirenik. Baina iruditeria beste bada. Ez da duguna eta, iruditeria aparte joko bagenu berez jakina denera, uste dugu kalezulo ilun batean agertuko den gizon ez ezagun hori izanen dugula erasotzailea, azterlanek badiote, inguru hurbila dela, hori ongi esan duzu. Baina gainera semek ere bai. Bai, aintzat hartzeko moduko datuak, zalantzarik gabe. Eta tira, maitzeko Miren Orozkoren beste gogoeta bat entzunen dugu, honen guztiaren inguruan. Estatistikek adierazten digute emakumeen hilketa eta hilketa gehienak gizonek egiten dituztela. Baina zergatik gertatzen da guzti hau? Nire ustez, hau generoka bereizitutako hezkuntzarekin lotuta dago.
Hezkuntza honetan mutilak baimenduta daude agresibitatea erakusteko eta indarkeria fisikoa beren helburua lortzeko erabiltzeko aukera ematen zaie. Horrela, ezitako gizonek emakumeak menderatzeko joera dute eta haien gainetik sentitzen dira. Indarkeria gizonen eta emakumeen arteko desberdintasunaren adierazpen gorena da. Kontrolatzeko eta menderatzeko beldurra sortzea du helburu. Indarkeria izan daiteke bai fisikoa, psikologikoa, sexuala, ekonomikoa, bikarioa, soziala, ziberbiolentzia baita ere. Oro har, bikote kidengatik edo bikote ohiarengatik dator, baina familiako lagunarteko, laneko edo ez ezaguneko beste gizonek ere gauzatu dezakete. Guztia hau dela eta, naiz eta legezko estatistikek bikoteek edo bikotekide hoiek egindako emakumen hilketei buruz hitz egin, beste erakundeek hilketa matxista gisa zenbatzen hasi dira haien amak hil dituzten seme alaben kasuak. Matxismoa oso osagai garrantzitsua baita indarkeriazko jokabide horietan. Matxismoa gure gizarteko esparru guztitan dago. Eta beraz, hilketa horietan galdetu behar da ea hiltzaileek beren amen aurkako indarkeria erabili duten emakumea izateagatik eta emakumeak kontrolatu, beldurtzeko eta menderatzeko egin duten. Eta legeak galdetu beharko lioke halaber gizonen esku dauden emakumeen hilketa guztietan. Gauza bat argia da beraz, emakumeak izateagatik hil dituzte, eta legeak bistan denez ez du horren aurrean behar bezala erantzuten. Eta hala ere, hala eta guztiz ere esanen dugu ez dugula sentitu alako harridurarik ere jakinik justizia patriarkala dela. Ez da beste adibide bat esan behar, no? Frogatua, berriz. Hori da, ez gaitu harritu, eta noizbait justizia feministaren inguruko monografiko bat eginen dugu, pendiente dugu. Badugu, bai, aspaldi gainera, ekin beharko diogu horri ere, baina, bueno, beste batean izanen da. Bai, gaur aurrera jarraituko dugu, baduguta zertaz hitz egin zientzia juridikoetatik harago. Aurrera Lara. Berria FM. Berriako podcasten gisa. Berria FM. Pentsatzen hasia naiz, ia zoten nien kontatu beharko, entzulei orain egin duan ariketa. Kontatuko diet, ez? Zein egutegiarena? Bai, ze aspaldiko partez ez dut egin alakorik egutegiaren, bueno, kontu alakorik. Bai, berez podcast honetarako askotan egiten dugun ariketa bat dela esan beharko genuke, baina, bueno, bai, azaldu. Bale, babaitu, aldi hontan egin dudana izan da, pixka bat aintzat hartutan noiz plazaratu zen aurreko podcasta, aurreko saioa, Samara Belterekin egin genuena, gogoratuko dugu. Ba, ikusi dut ordutik ona, zenbat nazioarteko egun edo joan zaizkigun, ze, bueno, ez dakienaren zat, ni oso zalean naiz. Zenbaten digute itzakia kontu batzuei erreparatzeko. Eta, bueno, denetarik, Ane? Esanen dizut baten bat, baina denetarik eta tonuan ere, alegia, bueno, askotarikoak. Batetik, gogora ekargan ezake, izan dela adibidez, torturaren nazioarteko eguna, hori aipatuko dugu. Bai. Beste batera aipatuko dugu aski bortitza dena ablazioaren aurkako nazioarteko egun ere izan da, hori otsailaren 6an, justo. Beste bat, eta hauia oso tonu diferentean esan daiteke gainera, lagun bati gutun bat idazteko nazioarteko eguna, hori ere aurkitu dut, Osake, denetarik dago. Bai, hori esan behar nuen, denetarik dago, eta ez dakit segunetan zauden ja, baina San Valentina aipatu gabe ez duzutziko, ez? Bueno, nahi ere zingo nuke, eta hori, esango dizu dela, aurten nahiko modu sotilean pasazait, nahiko arkabean, eta ez da beti horrela gertatzen, Nik argazki batzuk ikusi ditut, eta gero opilak ere bai, gozotegietan. Bai, nik hori, eta beste desgutxi, bueno, ez gara luzatuko gaur hontan, baina bide batez, ikusi dut Anezua Zubiskarrek. Bueno, ez dakit horren aitzakian izanen zen, baina aste honetan ikusi dudalako izan da, lehiaketa batera aurkeztu zen, irabazi du zakitze azkisaten zen batgarren saria, eta maitasunari buruzkoa denez, nik uste horrekin loturarik izanen zuela. Besterik gabe, hori nahi nuen aipatu. Hori ez dut ikusi behiratuko dut. Bai, zemurua behitu zein denez, eda gizon heterosexual bat maitatzea, emakume heterosexual bat entzat. Alegia, alako bat, bueno,
Hori, Ados, San Valentin ados. hortako bali bada ados, bestela, Dena den usue, San Valentin baino egun bat lehenago 13an irratiarena izan zen. Hau ez da irratia, baina mikroen bitartez eta audio bidez zabaltzen dugu, eta gainera gure kasuan irratia estudio batean grabatzen dugu, Euskal Herria irratiarenean, beraz, igual bada pixka bat gure eguna ere, Hori bai nik nireako sentitzen dut igual irratiarena San Valentin baino, osake pentsa. Bai, hori da. Izan daiteke eta, bueno, edo nola ere, ariketa hau zertarako. Jakin dezala entzuleak San Valentin ez dela izan nahi gabe hola saltatu dudan bakarra. Bueno, nahi gabe bai, baina nahita salto egin dut orain aipatzeko beste egun bat. Inoiz ez delako berandu, gogora ekartzeko. Emakume eta neska zientzialarien nazioarteko eguna. Hori izan genuen guk, otsailaren 11an. Eta, bueno, 75etik da horrela, Otsailaren 11, emakume eta neska zientzialaria. Eta San Valentin ez, baina hau ere guk ez du gehiagi ospatzen, ez? Edo zuk bai? Nik esan, manitzu zertu danik, zenbatu danik zientzialaritik, argiko ziko zenuke ospatzeko aitzakiarik ez du dela nik ez. Bai, ezer gutxi dugu, baina hortarako ere baditugu kontaktuak. Bai, entzule, emakume zientzialarien egunari eta oroar emakume zientzialariei buruz arituko gara jarraian, eta badakigunez nori deitu gai bakoitza jorratzeko, gaurkoan gurekin dugu Garazi Andonegi, ingeniaria eta Elluiar Zientzia Unitateko koordinatzailea. Garazi, ongitorri berri efemera. Bai, eskerrik asko. Garazizuk zorion mezu asko jaso zenituen otsailaren 11an, edo baduzue halako ohiturarik, ospatzeko ohiturarik? Zorion mezurik ez bereziki guk taldean, otsailaren 11aren inguruan hainbat gauza antolatzen ditugu. Ospakizun ez dut uste ospatzen degunik, baina, beti jartzen dugu arreta egun horretan ere, eta bai, gure artean egoten dira beti aipamenak, bai. Gehiago dira, dena dela aldarrikapenak ospakizunak baino gehiago, ez da? Hortan sakonduko dugu, orain. Bai, normalean ala izaten da, efemeride hauek, nik uste dut balio digutela, arreta jartzeko, hainbat gaietan, eta gehiago izaten dira aldarrikapen, eta, mezu jakin batzuk zabaltzeko bide ematen duten egunak, beste egunetan ere, isilduago egon daitezken gaiei, horrela ez, erreparatzeko, bai. Gainera urteak dira egun horretara mugatu gabe, ari zaretela nazioarteko egunaren aitzakian otsailerako ziklo zabalagoak antolatzen, tira zehaztuko dugu. Emakumeak zientzian egitasmoaren 9. edizioa egin berri duzue aurten, otsailaren 14 bitarte, eta zikloaren helburuetako batzuk ez bakarra, diozuenez hauexek dira. Zientzian aritzen diren emakumeen lana ikusaraztea eta hurrengo belaunaldiek zientzia ikasketak hauta ditzaten sustatzea. Ikasketetako portzentajen gaineko datu eguneraturik baduzu Garazi? Nik zehazki ez dauzkat datu eguneratuak, baina bai joeren berri, ezta? Eta, emakumeak zientzianen parte hartzen dugun erakunde desberdinetako emakumeon artean, partekatzen ditugun datuak eta badaute, ezta? Eta datuek zoritxarrez erakusten dute, gezurra badirudi ere, hainbat ikasketetan eta karreretan, ezta? Batez ere teknikoagoak direnetan, eta emakumeen presentzia ez doala berez gorantz, hau da, gizonezkoak ohikoak ziren karrera horietan, emakumeen presentziak ez du hobera egin azken urteotan. Gainera, hainbat kasutan alderantzizko joera ere hartzen ari da, ezta? Aipatzen zizkiguten, adibidez informatika fakultateko hango lankideek eta esaten zuten, informatika fakultatean bertan ere hainbat 3 espezialidade edo eskaintzen dituztela eta haietako batzuetan nabarmena dela emakumeak geroz eta gutxiago matrikulatzen direla. Gauza bera gertatzen omen da matematikarekin ere, ezta? Garai batean matematika ikasketak egitea erlazionatzen omen zen irakaskuntzarekin, ezta? Irakasle izatearekin, etorkizun batean. Eta orduan, emakumezko askok, zuten, askok ez, gutxiengoa ziren, baina, bazegon joera bat, matematikak ere ikasteko, ezta? Aldiz, gaur egun karrera horrek hartu duenean, nolabaiteko beste zentzu bat industrian, ekonomiako datuen azterketarekin lotuta, hau da, pixka bat prestigiatzen hasi denean, beste bide batzuetatik, emakumezkoen joera, ez da areagotzen ari, karrera horietan gutxitzen baizik, ez? Orduan, ingenieritza hainbatetan ere gertatzen da,
Orduan, bueno, datuak ez diote berdintasun horren bidean, emakumezkoek eta neskek, hainbat karrera zientifiko eta teknikotan, beren tokia bilatzen dutenik, bai. Ez dakit zuk ze susmo duzun garazi izan ere orain aipatu ditugunak izan dira gehiago igual ikasketa maila ezakite universitarioak edo ez maila batetik gorakoak, baina nik nire esperientziatik esanen nuke, baina ikasketa maila apalagoetan ere ezote den portzentajen arteko desoreka hori ere gertatzen, eta hau nik oroitzapenetik diote, baina ni batxilergoa egin nuen orain dela ja 10 urte egia esan da, joan dira ordutik, eta hor ere ikusten zen sekulako diferentzia, eta esplikatuko dut oso grafikoa delako, guk, bueno, hiru klasetan geunden banatuta, batxilergoan, eta, bueno, klase batean egoten ziren, esan dezagun matematikarik ez zutenak, letretakoagoak zirenak, bai? Eta hor gogoan dut zirela 30-etik, gehienez ere 3 gizon eta gainerakoak emakumeak. Kontrakoa gertatzen zen zientziaren adarrean 30-etik edo 3, eta hau ez da esagerazioa, 3 ziren neskak eta 30 gizonak, eta gero berriz, bueno, ni talde horretakoan nintzen, gizarte zientziak edo alako, alako jorratzen gaituen adar horretan berriz, erdi eta erdi. Alegia, joera hori, ezote den lehenago ere hasten, ez da? Eta ez bakarrik unibertsitatean, hau susmoa da, daturik izan gabe ere, baina inpresioa, ez da? Ez ezke, hori ere datuek esaten digute, guk adibidez Elhuyarren badaukagu lerro bat, nolabait, aurreta gazteek noiz erabakitzen duten nolabait beraien ikasketa ibilbidea norantz joango ote den, ezta? Eta datuek esaten dutena da, eta gaina Europa mailako joerak ere badira hauek, ezta hemen soilik gertatzen den fenomeno bat, 12-14 urterako batez ere neskek erabakita izate omen dute non ez duten beren burua ikusten. Eta hor, hain zuzen ere, ez dira, beren burua ez dute ikusten, erreflejatuta, edo batez ere karrera hori, zientifiko edo tekniko horietan. Beraz, zuk esan bezala, batxilergora iritsi aurretik, nahiko aurretik, zure burua non kokatzen dezun, nahiko erabakita egoten da. Eta hor, estereotipoek eta rolek asko eragiten dute. Bai neskengan eta bai mutinengan, baina neskengan gertatzen dana da, beraiek oso goiz erabakitzen dutela, ez direla gai ikusten edo ez dutela beren burua beste horien antzeko ikusten, eta ondorioz beraiek ezingo luketela zientzialari arrakastatxu edo zientzialari izan, edo teknikari edo ingeniari bat izan, erreferente horiek faltan dituztelako eta gaina estereotipok esaten dutelako, ikasketa horiek egiten dituzten pertsonak oso argiak, oso langileak, alakoak direla, ezta? Eta zure burua nolabait adjetibo guzti horiekin erlazionatzen ez badezu, ez dezu uste zu gaizeanik hor egoteko. Ondorioz, nahiko gaztetatik joera hori oso nabaria da. Bai. Gero hitz eginen dugu erreferenten gabeziaz, baina ikusten ari gara ikasketetan, goi mailakoetan bezala, orokorrean ikasketetan, joera ez dela oso positiboa, baina edonola ere gradu batzuetan izen ematen duten emakumeen kopuru mugatua ez ezik, arazoa ez alda ondotik areagotzen. Alegia, non dago esia, ikasketetan bertan edo gero ibilbide profesionala ekitekoak direnean edo behin hasita bidean aurrera egin nahi eta ezin ari direnean, non dago esia? Esiak, esan bezala, agian adinez txikiagoak garenean esiak daude gure estereotipotan gizarteak ezartzen dituen roloietan, baino behin hori puskatuta emakumezko batek, neska batek gustoko duen adibidez ikasketa zientifiko teknologiko bat aukeratuta aurrera egiten duenean ere esi desberdinak etorriko zaizkio gerora ere, eta hor ikasketetan aurrera egina ala ez da goi mailako ikasketeekin lotuta batez ere unibertsitate mailakoekin eta askotan aipatzen dira bi efektu, ezta? Guraize efektuarena eta kristalezko sabaia deitzen den hori. Guraize efektuak zer adierazten du
hainbat karreretan, emakumezkoi gertatzen zaiena, ez? Hasieran kopuru, desente kopuru izanagatik ere, iristen da lagune bat bizitzan, batez ere, agian, ama izatearen erabakia horren aurrean, edo garai horretan, beren ikasketak albo batera, edo beren ibilbide profesional hori albo batera utzi behar izaten dute zaintzalanak hartzeko, ondorioz bere parekideak diren gizonezkoen aurrean, nolabait, esperientzia, nolabait unibertsitate edo goi mailako ikasketetan, katedra batera edo beste ardura postu batera iristeko beharrezkoak diren bestelako pauso batzutan, eten bat izaten dute. Ondorioz, asko zailagoa zaie, ibilbide horretan ere aurrera jarraitzea, bai? Eta orduan, hasten da, nolabait, beranzko joera bat, osea, behin adin batetik aurrera, hori, ikerketa buru direnak, edo katedra dun direnak, edo, askoz gutxiago dira emakumeak, naiz eta arloietan, agian, unibertsitaten mailako ikasketetan, kopuruz gehiago diren, osea, nahi dut. Orduan, hor badaude ere ibilbidean bestelako arazo batzuk, ezta? Eta ardura sabaietan eta, ardura postuetan eta, kristalezko sabaia ez, badirudi, hainbat tokitara iristeko, badagola ikusezina den alako sabai bat emakumei gehiago eragiten diena, eta nolabait gizonezkoek baina askoz gehiago demostratu, frogatu behar dutena alako postuetara iristeko. Nolabait, muga bat jartzen duen zerbait. Eta horiek, gizartean dauden, irudi, rol, joera, meritokrazian hartzen diren erabakien eta nork erabakitzen duen eta hainbat faktoreren baitakoak dira. Orduan, ibilbidean ere badaude oztopoak. Eta ze grafikoak, igual kristalezko sabaiarena ezagunagoa zaigu oroar, ez da? Gura izarena, nik behintzat enuen ala ezagutzen, eta hori ere ze grafikoa den, ez? Ibilbidea eten behar duten horietan, eta bestelakoak ere aurkitu ditugu egia esan, gaiari buruz, ikerketan irakurtzen aritu garenean, garazi, ingelesez deritzo leaky pipeline ikusi dugu, eta euskaraz litzateke iesak dituen odia, ezta? Eta hori ere, izan daiteke grafikoa, hau esplikatuko dugu zer den, kontzeptu hau erabiltzen da dierazteko, askotan emakumeak, zientziaren, gai honi aplikatuta noski, emakumeak akademiatik eta karrera zientifikoetatik aldentzen direla, beren ibilbidean, hori profesionalean aurrera egin ala, alegia, tututik, oditik, klak, tantaka erortzen direla, eta noski ez hausaz, ezta? Beste zerbaitek provokatuta. Aitortzara ginen diogu noski, hau Sheila Tobias ikerlariak proposatu zuen 80ko hamarkadan. Beste batez, grafikoa ikusteko, hontan etena baino gehiago da guztiz, oditik, zulotik erori eta aldendu, ezta? Beste kontu batzuetera, baina zientifikotik urrun. Zulotik erorita. Iala da. Ez, hor gainera, adibidez emakumeak zientzianen gintzen beste hausnarketetako bat bazen, zientzia munduak emakumeak erakarri nahi baldin baditu, zientzia munduan dagoen giroa, exigentzia, eskatzen dena horregoteko aldatu behar dela. Hori itogarria delako, bai emakumentzat, baina baita gizon askorentzat ere, hau, aitatasunarekin, amatasunarekin, bateragarri ez diren une batzuk eta exigentzia maila bat izaten du askotan. Orain arte noski zaintzalan horiek batez ere emakumeongan erori direnez, hor, zuk esaten dezun galera hori ez, tantaka galtzen joatea, ez da bide horretan, eta zuk aurrera egin ez izatea, eta zure bizitza pertsonala eta lana bateratu behar dituzun une horretan, erabaki hoien aurrean, batzuk, uzte erabakitzen dute, ez da, baina horrek ere eragiten die gizon askori, noski emakumei gehiago, eta hori da, egin behar dena da, zientzia sistema bera aldatu, eta guztientzat bizigarriagoa egin. Eta hori da lortu beharko litzatekena.
Garazi zure hitzak aditu eta beste baten hitzen oihartzunak etorri zaizkigu burura eta, bueno, men plazera dugu badugulako beste emakume zientzialari baten ekarpena. Eszelentziaren exigentziaz ari baitzarazu hizketan, horrek dakarren arriskuaz, eta guk Idoia Mujika Materialen Fisika Zentroko komunikazio eta divulgazio arduradunaren hitzak jaso ditugu. Entzun? Zer izan da bikaintasuna zientziaren arloan eta zer nahi dugu izatea? Bagera asko emakumeak zientzianen ekimenean baitan, argi daukagunak bikaintasun hori trampa bat izan daitekela. Bikaintasuna zitzen degunean, ohikoa da bakarrikan fijatzea produkzio zientifikoan, zenbat artikulu publikatzen dituzun, zenbat tesi defendatu dituzun, eta horrelako indikatzaileak. Argi daukagu hori ezala inondik inora nahikoa, ikerlari bat edo ikerlari talde bat bikaina dela adierazteko. Zergatik, gure ingurunea oso kompetitiboa da, oso vertikala da, eta askotan ez da bat ere inguru segurua. Horrek dakar zuzenean ez erakartzea batipat emakumeak, eta geroz eta gehiago ere gizonezkoak. Inorrek ez duelako ja nahi izan geniala edo bikaina. Zientzialari normalak behar ditugu, gizakiak, inguruetan non seguru sentitu gaitezken. Bikaintasun hori neurtu behar dugu ere beste parametro batzuekin, hau da, zer nolako giroa dago, zenbateko malgutasuna daukazu, malgutasun hori ez adila izan trampa bat ere ez, zure implikazioa bai, zure pasioa bai, baina zure denboraren 100% ez. Horrelako aldaketa nahi dugu, eta horregatik esaten dugu, edo askotan aldarrikatzen dugu, bikaintasun hori berdefinitu behar dugula. Ziur nago gaina ez bakarrekan zientziaren arloan, baina behintzat gu bereziki ikusten dugu zientziaren arloan. Behin betiko ez estatu behar ditugu estereotipo horiek, non gizon zuri genial bat, orduak eta orduak pasatzen ditu bere pasioa den lan horretan eta beste zer ez du buruan, horrelako ereduak ez ditugu nahi. Horrelako bikaintasuna ez dugu nahi. Horregatikan berriz esango dut. Aldarrekatu ezagun bikaintasun sano bat, begiratzen diona baita ere osasun mentalari, baita ere baldintzei, lan baldintzei, eta leku hautzi dezan emakumeak eta etorkizuneko gizonezkoei lan egiten usteko. Hortaz ari ginen Garazi, ez da besteak beste, zu kasi eta Idoiak engaratu digu ideia eszelentziaren bikaintasunaren arrisku hortaz, ez da? Bai, hori da. Ikusten dut, estereotipo hori zientziaren munduan, eta gizonei ere eragiten dien estereotipo hori, pixkanaka apurtu behar degula. Bizitzak beste alderdi batzuk baditu, eta zorionez berdintasuna eta aldarrikatzen ditugun gizarte honetan ezinezkoa da bizitza soilik, esaten zuen bezala Idoiak 100% lanaren edo kasu honetan lana da zientzia, da zientziaren esparru horri ematea, ezta? Eta hori goraipatzea, ezta? Badirudi hori da, sakrifizio horiek eta horrek egiten dutela zientzialari bat bikain. Eta gu Idoia horien aurka gaude. Horrek pertsona horren bizitzak dituen beste alderdi guztiak baldintzatzen ditu, eta ito egiten du pertsona hori, eta gaur egun ulerkera asko aldatu da, bizitza beste modu batera ulertzen dugu, ardurak beste modu batera ulertzen ditugu, seme-alabak baldin dituzu, bestelako denbora librearen erabilera bat ere egin nahi izaten dugu, pertsona bezala gure lana zaratagoko gizakiak garela sinisten dugu, eta beraz, usten dut aldatu behar direla. Bikaintasuna ulertzeko modu horiek. Eta toki egin behar zaie, gainera, aniztasunari eta normaltasunari. Estereotipo horiek esan bezala, oraindik ere bizirik diraute eta neska gazteek eta aurrek eta nahikoa da
zu identifikatuta ez sentitzea, estereotipo horiekin, zure burua hortik kanpo ikusteko. Eta berez, gauza polit asko ere badaude zientzien munduan nola ez, baino egiteko moduak eta ohiturak eta aldatu behar ditugu, eta balioak aldatu behar dira, begiradak aldatu behar dira bai. Eta begiradak aldatzeko modu bat, izan daiteke zientzia divulgazioa, zu ingeniaria eta Luiar Zientzia Unitateko koordinatzailea zarela esan dugu garazi, eta hain zuzen ere zuen lanaren ardatzetako bat horixe da, zientzia divulgatzea. Zein da egoera arlo horretan? Hor ere bada genero arrakalarik? Bai, badaude arrakalatxoak, duela gutxi adibidez, bi ikerketek adibidez, batek adirazten zuen, emakumeak divulgatzaile garenean, ez da, ze motivaziotatik edo egiten dugun divulgazio lan hori eta gizonezkoek nondik, ez da, eta hor, alde txiki bat adibidez, nabarmentzekotan, ez? Emakumeek gehien bat, ardura sozialagatik edo egiten dugu, edo joera handiagoa daukagu, gizartearen onura horretan pentsatzeko, eta aldiz, gizonezkoek gehiago egiten omen dute, nolabait, interes individual batetik abiatuta, ez da? Eta divulgazioan adibidez aritzeko uko egitearen arrazoiak ere, desberdinak dira. Emakumezkoen artean, gehiago aipatzen dira adibidez kontziliazioa, edo denbora falta, bai, eta gizonezkoetan ezain beste, ez? Orduan, hor divulgazio rol horretan ere, desberdintasun batzuk badaude. Eta gero ere, beste ikerketa batzuk egin dira duela gutxi adibidez, divulgazioan behin arituta ere, eta sare sozialetan adibidez, bai gizon eta emakumezko divulgatzaileek, zientzia divulgatzen duten horiek, zen olako erasoak edo jasaten dituzten beste erabiltzaile irakurleen aldetik, ez da? Eta, gizonezkoen artean, mehatxu irain eta jasotzen dituztenen portzentajea, 51% ingurukoa baldin bada emakumezkoena, 57-tik gorakoa da, ez da? Agian esan dezakegu ez dela alde nabarmena, baina gero, hori, beraien gaitasunetan etortzen da, ez? Emakumezkoari, nolabait divulgazio ezagutza gaitasun ezak leporatzen zaizkio, ibilbide horretan, zientzia ibilbide horretan nahiko jakintza eta prestakuntza ez duela, gero beste muturrera joan da, noski bere fisikoa edo bere bestelako ezaugarriekin ere sartzen dira. Orduan, badaude alde batzuk bai, badaude, eta, zailtasunak alde guztietan daude bai, divulgazioan ere badaude. Eta emakume divulgatzaileen eta orokorrean emakume zientzialarien lana zalantzan jarri ez dadin, eta gizonek baino gehiago demostratu behar ez dezaten, urrats garrantzitsu bat izanen da, adibidez, erreferenteak ezagutaraztea. Eta Luiarren horretarako lanean diharduzue, hain zuzen, nola egiten duzue? Guretzat oso garrantzitsua da hori da, ez? Esan bezala erreferenteak eskaintzearena, ez da? Erreferente horiek eskaintzeko, hainbat dut ditugun divulgazio, adibidez aldizkarian, edo ditugun webgunetan eta telebistako saioetan eta saiatzen gara beti, gertuko erreferente horiek eskaintzen batetik, igual, ditugu atal batzuk aldizkarian, nolabait, emakumezko zientzialari erreferente gazteetan jartzen dugula arreta. Gazte horiek, ez emakume erreferente ibilbide luzekoak edo arrakastatsuak erakustetik, baizik eta nolabait gertukoagoak egin dakizkiguken profilak erakustetik adibidez, ezta? Beste arlo batzuetan, adibidez telebistan ere lan egiten degunean, hor saiatzen gara, taldekide